eta denboran arrastukin bukatzeko zerta gertatzen zaigun askotan. Denak dakagu iragana, denak damazkigu hemen urte batzuk, batzu besti mino gutxio, mino dena damazkigu urte batzuk. Eta zerta gertatzen zaiguna, gure memorian, hainbat hankasartze bai guriak, edo bai bestinak, edo gukala interpretatu genitunak arrastan ematen jugu. Horren, batzutan konturatuko za, ez zaudela orainan, eta ez noz orainan, non noz. Agian iraganeko ustezko hankasartze hoitako batin murgildua. Eta gaina nola, arekiko beldurrez, aleia berriro gertatuko eta ai, eta hoi pasten bada. Ai, zelero gertatu zendoan zertik ez du gertatu ber. Buruan zabiltza. Buruak ez daki. Burua esatuten ez duzan zure garunak, zure kontziente horrek daka 105 maksimo. Roiu. Ena zai hortaz, hainaz zure mentea. Zure mentea da energia. Energia bat non zuretzako onena nahi duen. Eta bea ohartu egiten da zuk zen nahizun benetan. Bai? Eta saiatzen da hori ematen. Horren zuk joera baldin bazu iraganan menpe edo iraganarekiko beldurra horren menpe oteko menteak hori emango dizu. Zuk eakusten baiozu mentiri iraganin gertatutakoan nolabait ulertu, barkatu zure barruan, mentia pixkat geldetuko da, ui, zen nahi du honek, zen nahi zu. Hortik aurrera dakazu, zure boteria hasiko da hortik aurrera, non esan zen ezaioken mentiri zen nahi zun. Hoi ez bazu egin, mentik pentsatuko du zuk iraganeko beldurroi edo beldur horretatik eskapo jo nahizula, eta hor du ningo izkizu hainbat esperientzi mugatu, hainbat esperientzitik urruti eukia zizu. Ja, esperientzi hoitako batzuk agian bizi nahi jozu. Galdera da, zuk bizizu zure bizitza edo zure mentik bizitu zure bizitza. Era guzita, bizitza badigu aurrea, Zein da proposamena? Konturatu, ohartu, geho, onartu, eta hirugarrena buelta eman zesan nahi du. Eman behar diozun pausuk eman. Iraganeko beldurra baldin badaka zure mentik programa bezala hartu eta hoi baldin bada zuri sartzen dizuna egun guztian, horre bau izena, depresioa. Bau izena. Eta bizituzu. Bakizu zer den. Ze tristura bizitzen den, ze gauza desatxe gina. Ongi torria, hoi bizitu bazu, badakizu. Buelta eman zen ezaiokela, ze beste esperientzia bat ere bizituzu, non erabat orain intzauden, bizitzan agian dena ez do, bikain, eta ze, ni arkinia. Hoira bizituzu, hoi da oraina. Eta beste esperientzia, beste bideotxo bat inaipatu dutena da, etorkizunari beldurra. Horrek ebau izena, ansiedadia, esaten zaio. Zure erabakia, proposamena, oraina etorri. Ezin bazu, badakizu, edo iraganin, hor zaude, iraganan beldur, edo etorkizunan beldur. Ez zaude orainin, etorri oraina, oraina etortzen zen momentutik dena da asko zerrezagoa, eta denak du soluzion bat. Iraganin ez, iragana ja gertatu da, eta etorkizuna, ez da gertatu, eta ez da gertatuko.